maila oso altua izatea eta batez ere ba, beste finaletan ez bezala ba, goiz, oso goiz ba, gola ez enkajatzea. Azkenean aurreko finalagia hasieratik galdu egin ditu orduan badakigu irabazteko oso partio luzea egin behar dugula. Bai, imaginatu bai, nik uste dut danok imaginatzen dugula, azkenean beste batek sartzen badu, jo, enkantago, que sea lo que tenga que ser, baina bai, azkenean noski badit. Ez dugu ezagutu ez atleti txapeluna, ez gabarra ateratzea, ez emozio hori, ilusio hori, eta no, azkenean badakigu ba, danontzat kriston emozio izango dela. Gure opzioak buruko barritugu, badakigu baditugula eta bueno, opzio hoiekin ba balik eta partida honena egiten sai hau eta bueno, ber finala onera ekartzen dugun, ez? Eta gauzak ondoenin, badakigu ze jokalari mota nuesi eta bueno, gauzak alik eta ondoen egiten sai hau eta ber hori, gure helburu hori ba betetzen da. Finala 11 jokatuko dute, baina nik uste ba atletik zale guztiek gurekin egongo diela eta baien laguntzare behar duela.